Euskal Herria Irratian zorioneko gaude gaur, izan ere Irrintzidorrera bisitan etorri zaizkigu, Patxi Larraintzar ikastetxe publikoko lehen hezkuntzako bigarren B mailako lagunak, aurrak, Aitziberren gelakoak, beste modu batean esan da. Eta gaina irrikitan geunden gaztetxo hauek ezagutzeko. Beraz, lehendabiziko gauza eginen dugu, ronda bat horrela, eta esan zuen izena eta abizena. Venga, hasi. Bai. Usue Ilzarbe. Ainhoa Ilzarbe. Naya Valencia. Mayila Casta. Asier Zelaya. Jactin Itana. Sayer Trias. Amire Ramal. Unas Larrea. Telmo Martos. Lender Etxabarri. Oso ongi esan duzue. Badakit, gelan Aitziberrekin aritu zaretela irratiaz eta albistez eta azken egunotan. Adibidez, Jak, zu badakizu albiste bat, notizia bat, ezta? Ameriketan ze gertatu da, Ekuadorren? Egon dela Lurrikara bat. Bai. Zezaia den esaten lurrikara, ezta? Ez da baten erraza. Bale, oso ongi. Eta hemendik, bai, hemen zegoen beste gauzaren bat, ze gertatzen da, errefuxiatuekin edo nola da? Pues egon zela gerra bat. Sirian, ezta? Bai. Eta? Eta Iesian joan direla. Eta Europan ez zitela sartzen uzten. Vale. Eta gero, irratian notizia kontatzen ditugu, baina musika ere gustatzen zaigu. Beraz, eginen dugu ronda bat, edo, esan denon artean, ze musika gustatzen zaizue, ze talde edo gustatzen zaizue. A ber, Telmo. Fito y los Fitipalde. Eta badakizu jotzen bere kantaren bat? Bai. Ze instrumenturekin? Bateria. Bateria jotzen duzu. Eta ze kanta dakizu? Tarde o temprano. Tarde o temprano, oso ongi. Ze musikari gehiago, ze talde gustatzen zaizkigu? Kortatu. Kortatu gustatzen zaizue, ze kanta? Sarri. Eta kontatu didati niri, sarri-sarrirekin zer egin zenutela, jauterietan? Dantzatu. Koreografia bat. Punkismo zorratuta. Punkismo zorrotuta, zeinen ederki. Eta ze musika gehiago gustatzen zaizue? Enekantak. Enekantak, ze Euskal Herria Irratiaren diskoa? Asko. Ze ongi usue. Oso ongi ederkiari gara orduan. Aizu eta esan didate, ekarri duzuela zerbait pres guretzako, ezta? Bai. A ber, ze ekarri duzu? Asmakizunak, txisteak eta kanta. Venga, zerekin hasiko gara? Asmakizunekin. Nor hasiko da? Asier, venga, Asier. Ilargia bezain biribila, txuri edoria, eta esnezago egina. Hau bai ezela zaila. Zer da? Gazta. Gazta edo gaztaia, ez da, errima aukidezan. Ederki oso ona, Asier asko gustatu zaitu. Urrengoa zein da? Zuzara, venga, Maie. Zer dela eta zer dela kristalezko etxean bizi dena. Ez darre ez negar, libertatea behar. Zer dela eta zer dela hankarik eta egorik ez duena. Arraia, ez da? Oso ongi, urrengoa? Goizean argale gordian berdindo gauerako bete. Zer da? Ez, azkarrak zareten, oso ongi usue, Zein da urrengoa? Amira, venga, Amira, bota. Bera kirinan astu eta zu ogia jan. Asmatuta zan, nork egiten duen egunez eta gauzlan. Zer da? Okina. Ze ongi egin duzun, Amira, ze ongi. Ze iruditu zait badukazula, sakanako doinua, euskaraz edo nola da kontua? Etxarrikoa edo, iruditu zait. Ibili zinen, Etxarrin bizitzen, oso ongi maitia. Zinen ederki egite duzuen euskara. Bueno, eta ze geratzen zaigu, txisteren bat? Txistean, norena da? A ber, Telmo, bota. Ring, entzuten da telefona. Aizu, ero etxean la, ez nauna, jauna, naztu egingo zinen guke zaukagu telefona. Ze ona. Besterik? Venga ya. Espazio transportadore batean aita semea datoz espazio getoketik bueltan lurra hartzean ziola semeak aitari garrasika. Aita, egazkinar bat, hago seme isilik. Horiek gurpilak dituketa. Oso ona, geratzen zaigu txisterik? Ez. Orduan amaitzeko abesti bat, baina ongi abestua eta fuerte eta ederki eginen duzue, bai? Venga, 1, 2 eta 3. Txuri-txuria omendia, hauxe da gaurko berria, goizetik esaten ari da, Euskal Irratia. Eskolan kalean, jolasean etxean, orain eta beti, euskaraz lehenik. Eskolan kalean, jolasean etxean, orain eta beti, euskaraz lehenik. Txalo, venga, txalo songi egin duzu eta merezi duzu. Amaitzeko nik uste dut bakarrik esaten aldugula gauza bat.
Gora Patxi Larraintzar! Oso ongi, bikain egin duzu, kuadrilla. Venga, jazta, amaitu du.